berehala amez gaiztoa Arginano Streeten. Ba ez, berehala herri kirolak Joseba Arginano Zukal herrian saioan. Juhu! Sega, Serra edo Aizkorekin Hollywoodek beldurrezko 11 pelikula egin ditu. Sega, Serra edo Aizkorekin Irati Astondoak 11 herri kirol txapelketa irabazten ditu. Euskal Herriko Sega txapela edo Banakako Urrezko Aizkora adibidez. Gaur Irati nerekin kozinatzera etorriko da. Eta plater ikaragarria, izugarria, beldurgarria prestatuko dugu. Porruak saltza berdean. Ikaragarriak ere Jon Ander Salduegik ekorlegi baratzean hasten dituen porruak dira. Jon Anderrek nekazaritza ekologikoa egiten du Bakion. Eta gaur gure plateraren osagai nagusiari buruz hitz egingo dugu. Izarrondo hotela eta jatetxea da. 1955 urtean ireki zuten Arbizun, eta orain Nereak eta Mikelek bertako eta garaian garaiko produktuak eskaintzen dizkiete bezeroei. Gaur sasoiko plater bat prestatuko digute, basauzoa bere saltzan. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude, Irati eta Biok, ongi etorri zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko. Ondo? Bai. Kozinatzeko gogoakin? Bueno, bai, kozinatu eta ikasi. Oso ondo, ni bai, gaur danok ikasteko, herri kirole buruz hitz egingo deu, eta zu, azken aldi, bueno, ibilizea trontxan, gizaprobetan, segan, zer dezu gogoko gehien? Bueno, azkenengo urteetan Aizkoran eta segan ibilinez gehien bat, eta... Aizkoran bai? Bai, eta Aizkora eta segaz gelditu beraz. Arrian noiz hasi behartzea, arria altzatzen? Ez, arria altzetan, bueno, ez da gite, egunen baten igual helduko da, baina, momentuz ez. Ados. Bueno, gaur elkarrekin ingoitugu porruak eta txirlak saltza berdian, otarraizkakin. Adi lagunak, errez eta bikaina, eta saio paregari atorretan. Bueno, lagunak, eta Irati, garatuko izun momentu batian nola inbiar den errezeta, bale? Bai. Azteko eta behin, porruak hementxe azkau, porruak ingoitu gola 5 centimetrotan nola moztu, egozi pixkat, bueno, aurrena garbitu, kanpoko azalak endu, barruko bakarrikan egoziko deu, egozita gero, pixkat oztuko ditugu, eta ingoitugu irina, eta rautzetik pasa eta prejitu. Eta hoi preslagako ditugu. Bueno, ez barkatu, ingoitugu urdaiazpikoakin bildu, irina eta rautzetik pasatu, eta hor utzi prest. Eta gero ingo deuna da, beste alde batetikan, saltxa berdia, bai batzuia, perezila, ingoitu ondo gorritu, gero ardotxuria botako jau, gero botako jau, porruen erabili den gura egosteko, ur horrekin botako jau, eta ingo deu saltxa berdia. Saltxa berde horta, sartuko ditugu, porrua ja presteko ditugula, eta txirlak irikitzen dianean, listo, bale? Eta hoi dana laguntzeko, hemen ingoitugu pare bat gauza. Hemen dakau, bueno, hemen arrautzatxo bat bakau, egozingo deu, gero arrautza egozia jartzeko ere bai bertan. Eta hemen ingo deuna da, esango genuen tempura antzeko bat, bale? Hemen dakau garagardua, legamia, irina eta arrautzak. Goitan anaztuko ditugu, otarraizka egingo ditugu zuritu, ja zuritu eta pasako ditugu bertatikan, prejitu, eta gero platenen jarriko ditugu bai lagungarri bezala. Eta gero hemen dakau, arabako patata moria, patata more egingo ditugu zuritu, fin-finak moztu, prejitu, eta bere bai lagungarri bezala. Ados? Bai. Ados, bale. Bueno, a ber, zerrekin jarriko izuten martxan. Bueno, babaitu, hau, tempura hau martxan jarriko deu, hementxe jarriko izute osagaiak. Eta inbierrezun gauza bakarra da, zen dizutena, garagardua, legamia, irina, eta arrautzak. Bota, bol batea, nazten jun, eta grumito dana jun arte, nazten ibili. Vale. Ordenen bat dau edo bardin deze ordenatan? Berdin du, bota horrena lehorra dana, bueno, ondo naztu, eta gero gainuntzeko bota. Baina, bueno, nola dana naztuko zun, ez da kuidoikan. Vale. Vale? Bueno, talde berian kontatzen junbiartzea historik hemen, Bai. Ados? Bai. Zu galdetu eta nik kontako txut. Ados. Bueno, baki trontxan hasi zinala, gaur egun esan dezu Aizkoran dana ibiltze zehala, nola izan da ibilbide guztia herrikirola munduan?
Ba, bueno, fasile ez da kontetako, baina ni 15-14 urtegaz, nire aite beti ibili izan da herri kiroletan, eta bakizu, umeak beti gurasoan atzetik. Eta ikusi, 14-15 urtegaz, Almitza Sega elkartea konbidatu oskun euren ekitaldi baten parte hartzera, bai aita eta niri. Vale, eta zuia parte hartzeko, osea, Bueno, gaztetan lotzatu iten nintzen, jente guztik esatezten, zu herri kiroletan ibiliko zara, azta izer, eta ni lotzatu iten nintzen gehien bat. Animau nintzen, eta Segan ekitaldi pare bat inetzean, eta txapelketara aurkeztu ginen. Da, eta jendeak egiteko zure aita, astondoa, Pabi, deitze jo ez baina izanazten, ez da? Vale, bere izena nola da? Pablo. Pablo, vale. Eta Pabi zen, nondik handatu Pabi hoi? Ez dakit, 10 anai arreba dire, eta bakizu, baserritan lehenago, mutikoak beti ibiliko ziren, bata besteari moteak edo ipinten, eta hola jarri ziren, eta hola gelditu da. Bai. Vale. Bueno, eta kontatu, eta orduan hori izan zan zure lehendabiziko aurrengo aldia ibili zinen, aurrengo pausua, hoi da. Bai. Vale. Eta gero, noiz hasi zinean ja pentsatzen, prestatu ingo naiz, hemen ja entrenatu inbiar dut, hau txugun ateatzeko, edo nola izan zen urrengo saltua? Bueno, hor urte askoan ibili izanaz, 20 urtera arte edo zibizino batzukin, txapelketetara joan, baina fundamentu asko barek esaten dana. Bai. Eta 20-21 urtegaz, ja, burua apurtxu bete amueblaute aukin hau benean. Ni guandi bestak eta molota, gazte hasi zinen amolatzen. Bueno, esan buruate, kirol mailan. Beti joan eta entrenau barik, edo, fundamentu asko barik. Eta 21 urtegaz edo jasi nintzen apurtxu serio txago hartzen gauzak, eta prestau nintzen Segako txapelketetan hasteko. Trontzan behirteten nintzen, baina gehien bat Segara begire hon nintzen. Europako txapelketetara joan izan gara urte biro, eta gusture sentidu nintzen, eta urte pare batera bota hostien apustu bat, aizkora eta Segan egiteko. Eta ezin isilik galdiu. Hasieran eukin hausen nire dudak, baina, pentsau ginen nire bikoteak eta aitak eta etxean animatea, eta animau ginen. Eta aurrea. Horra zintzen aizkoran be, bai. Ez bana ez nazten izan zen emakumen lehendabiziko apostu herrikiroletan, ez da? Bai. Vale. Berez, lehenago inda dau emakume bat, oin izena enazela gogoratuko, baina gizon baten kontra. Ados. Segan bakarrik izan zen usteot, bai. Baina Segan da izkoran lehenagoko apustu emakumen arteko. Alda jakin ze aposta zen duten zuen apostuan? Bai. Zertzeon jokoan? 2.000 euro alde bakoitzetik. Vale. Bai. Eta ze gertau zan? Galduen hau bela. Ados, eta zenen gaurka izan zan hori? Alasne txaburua, zizur kildarra, bai. Afaita konbidatuko, zizun gutxinez, ez da? Bai, danu batera ospatu ginen, ospatu edo, alzana. Vale. Hau ez dakit, gehiago ingot, edo... A ber, akutzi. Nikolango gauzek ez... Ni uste ondo da, hola. Beitu hemen geho pasatzeko otarraizkak, eta kurumurik ez da, oso ondo, fin. Ikain. Eta hori izan talen da biziko apostua, eta hor ja prestatu behar nahi txapelketatako olako gauza egiten. Bai, hori, gero iguale, ikusten noan zelan jente gehiago animetan da bilen bebai, ja kompetentzi gehiago, eta entrenamientuek serioago hartzean hasi nintzen, eta preparadore bategaz hasi nintzen, Iker Lopezegaz, eta etxean baserrien iten hauen aizkora, baina gero berak apurtxuet giatuten dozte zeharik eta zelan entrenau, segunetan eta danerik apurtxu bat. Eta nola dira entrenamentu hori, nola moldatzea zea, nola, guain badakit ama izan zehala, eta gauza pizkat aldatu zaizkizula, baina berriro aizeala hor topera, ez da? Bai, oin arte oso ondo konpondu izanaz, baina, eontxe 3 hilabete aukinaben umetxo bat, eta oin dana apurbetan kasgora. Baina, beste zoriontasun, beste erabatera, ez da? Bai. Beste erabatera, baina, moldatzea. Eta, hasiko geha lehenotik, nola zian zure entrenamentuak lehen, nola moldatzen zen una hastia, adibidez? Ni gaur egun bizina soñatin, Bai. Baina internetan joaten nintzen zanurire, orduen astean 2 entrenamientu iten hausen zanurin, beste bat oinatin, eta gero egun bat ikerrekaz gimnasioan. Orduen, astea iziten zan, beti... Ja, topera, dana lotu eta aste guztia. Bai, kirolari begire. Vale, eta aste buruan... Exhibizioak eta txapelketak. Vale. Bai ikustea, eta bai itea, eta bai dana zenbat. Urtien zenbat ez ziota txapelketak azu. Pandemia aurretik, aste bururo bat edo bi. Bai, aste bururo. Bai, lehen jaietan bakarrik zan, baina zelan... Gaur egun beti dau ez, edo sagardogun edala, edo... Ikuskizunen badaola, oso zegoela, o... Beti eukiogu ze pilo bat exhibizio. Eta, karo, zelan emakumetan be oso gitxi ongaren aizkoran, blau bakarrik, oin 2 urte, danera.
Eta bueno, ama izan da gero, nola hasi zea historiakin. Hasi zea entrenatzen? Bai. Bai, Ba, umeukita zituen, hasi zea orduan? Bai, hilabete bi egon nintzen geldi edo, kuarentena esaten dana pasa arte, eta hortik aurrera, Eikin. Bestera batera, baina, bai. Nola izan da hasiera hori? Purbet, soroan pare, ibili gara, mutilek lagunta osten danera, umea zitxon kanpoan, ni entrenetan, edo aitan daman laguntza, beti laguntzagaz. Eta noiz dakazu eskuartian ja urrengo lehiak eta noiz urrengo exhibizioa, noiz hasiko zea ja plazetan azaltzen? Dana ondo bidean, datorren hilean, abenduako eta baten Donostin egiten da... Tita, bai, Trinitate plazan urrezko kopa txapelketa eta asmoa dekot apuntetako. Ona. Bueno, txapelketetan, ze harrakazta ukituzu? Zein izan diazu txapelketa eharrenak edo... Bueno, ederrenak beti irebasten direnak izaten dire, ez galtzean dana ez da kontetan. Baina, nitzako apustu ebera naiz eta galdu oso proba polite izin zen eta aiztu esitekoa, historikoa, esateko. Eta gero, oin bi urte, iaz, martxoak 8 justo pandemia eta itxiera etorri zan orduen, horre jokatu zan martxoak 7 azpeitin Izarraitz pilotalekuen urrezko aizkora txapelketa, eta nauen pentsetan, baina egun hona aukin, eta entrenaute behondoian nintzen, eta txapela lortutea... Eta geho justo itxi, eta beste txapela etorri bertzen horren atzetikan. Bai, pena, ze justo iazko urtea, 2019ko urtean, Euskal Herriko txapelketa oso gitxi gaitik galditu nintzen bigarren, txapela nere asorondoke jantzioan, eta penagaz, orduen egon nintzen ondoen fizikoki, baina, hola netorri zan. Amasea eta guen beste kasta badakazu. Esaten dauri indar gehiago egiten dala, orduen, ikusiko gu datorren hilean. Ikusiko gu bestia. A ver, ojalá. Bueno, hemen txaigea, gaina ikusiko zu, porruekin egean ez, ekorlegira jungo gea, bakion dao, eta eundoko porruak astitu. Beitu, zetxukuna. Aupa Joseba, neu Jon Ander Zalduginaz eta bakiora etorri zarie. Gaur, porruekin ibiliko gara. Hemen, ekorlegin, nekazaritza ekologikoa egiten dugu gure hortuetan eta gure negutegietan. Hemengo soloak 4 hortutan dauzkagu banatuta eta gero negutegi handi bat dauzkagu. Proiektu hau, oin dela 15 urte sortu nuen. Proiektua sortu baino lehen, ni soinu teknikaria nintzen, halako bikoizlari estudio batzutan. Ni betidanik basarriko bizian egon naz, eta nahi nuen hortuak martxan jarri, eta horrezegaitik beste lana gutxi neban, eta honetan sartu nintzen. Porrua normalean neguko barazki bat da, ze oso ondo irauten du kalean, eta hotza ez dio kalterik egiten. Orduan betidanik hortuan erabili da neguan zehar. Gu nola porrua nahi dugu urte osoan zehar, tanda ezberdinak landatzen ditugu. Orain hartzen ari garena, udaren hasieran landatuta dauz. Eta gero egiten dugu txandaka iraian, urrian, abenduan, horrela urte osoan euki arte. Liliacearen zenidokoa da, hau da berakatsak, ipula eta horietakoak. Oso azuntzuak dira, eta batez be daukate vitamina A eta vitamina C, pila gainera. Eta gero azido foliko, fosforo eta magnesio pila daukate. Eta nola urte osoan dauzkazu, oso erabilgarria da. Ikusten duzuenez, neguko porrua lur pilarekin ateratzen dugu, eta orain eskulan pila dauka. Garbitu behar dugu, zuritu, eta gero apaindu txortetan. Porrugon bat izateko, zurtoina txuria izan behar du, parte hau txuria, eta gero ostoak, zapal-zabalak eta berde-berdeak. Gu hau garbitzen dugu, eta horrela ematen dugu. Porrutik dena erabiltzen da, bai parte txuriak, sukaldatzeko, eta bai parte berdeak ere saldetan. Parte berdeetan propietate gehiago dauzka, baina sukaldaritzan gehien aprezio egiten duguna da parte txuria bakarrik. Porruarekin neuretzat plater gustokoena entzaladan erabiltzea da. Orain neguko porruarekin egiten duguna da garbitu merkaturatzeko edo jatetxeari emateko. Garbitzen dugu horrela, zuritu, azalak endu, kanpoko azalak endu, eta gero parte berdea moztu. Ez duguna behar.
eta gero uretan sartzen dugu. Ni batez be egiten ditu talde kontsumoak. 3 talde kontsumo dauzkadat, 15-erokoak edota asterokoak. Eta gure produktu guztiak eramaten diogu astero, hotxaretan. Kutsa hontatik gutxi gora bera 6-7 txorta aterako ditut. 6 porruko txortak, eta normalean lodiak eta meak prestatzen ditugu, denak igualak izateko. Eta normalean egiten ditut 120 txorta egun bat bai eta egun bat ez, edo 3 aldiz, 4 aldiz astero. Horrela, lotzen ditugu bai gomakin edo bai sokakin, eta horrela, porruak listu daukagu. Joseba, hemen daukazu gure porru gozoak. Ia ze prestatzen duzun hauekin. Eta badakizu, etorri beste egun baten, hemen egongo gara dena ekoizten zuen txakau. Agur! Ona, Jonander, txukunakak baratza zen porru, Bai. Ai, ama, eta gaina sasoi guztitako prestatuta, dana txukun, garbi, eta xortetan. Eta esan duzun bezala, zelan txukun egiten zuen da horrela jarraituko gondo elikatzeko. Eskerrik asko, gazte. Bueno, hemen txeingo deuna da, porruak esan dut urau gorde ingo deu, bale? Saltxa berdia pixka botatzeko. Baina ingo deuna da, porru gatea eta pixka tostutzen utzi, kiribildu, gero irin, arrautzetik pasa eta prejitzeko. Bale, ingo etena da, hauxe atea, eta hone atea esan duten bezala. Ateako deu, abertze jaldezunin, bueno, otarraizkak sekula zuritu aldituzu. Bai. Gordinik. Gordinik ez, baina... Berdina da, bale? Bai, ez? Berdina da, bai. Bueno, jarriko izute mentxe. Eta ja horrekin hasi zanez, horrekin jarraituko dugu. Baitu, ingozuna da, baitu, bat ingoizunik ikusteko, bale? Bai. Burua kendu ingo jo, bale? Eta gero hemen dikan, itezu, bat, beti bezala. Eta ingo deuna da, bustaneko azken ingo ontatikan atzea eskendu. Itxi hola. Bale? Bai. Itxi ez, utzi. Bueno, bai, guke holan esaten dugu, arrastien. Itxi. Bueno, oso ondo. Hola xe, bale? Bai. Arratien esaten zuen, itxi. Itxi. Itxi, nire bai. Nire neskare bai esatu, kendu argila, nola kendu argila. Zuek argila nola esate zue? Argie. Baina kendu itxaldu? Amatau argie. Amatau. Hori txarra, besta? Hondik eta berra. Bai. Azkenean, euskalki bagotxak. Bai. Hau hemen txe, eta hortxe. Vale, eta hau, hemen dijo 5 minutu, beste 5 utziko jau, eta ja egozitaz egongoa. Eta nik hasiko naiz, lapiko bateatzen, hoiek iribildu, eta prejitzen porrua. Bueno, eta xegan ibilizea Euskal Herrin asko, baina bakit Europako txapelketetan, Euskal Herritik kanpora ibilitakoa zehala. Bai. Kontau esperientzioiek, nola izan dira? Lehen esan duten moduen Almitza Sega elkartean, hasi nintzenean, enterau nintzen, ze nik enauen jakiten Europa mailan segan itezaniko ez da. Eta lehenengo Europako txapelketa jokatu nauen 17 urtegaz, Austriara joan ginen. Austriara? Eta han ikusi ginen, zenbat herrialdetan iten dan segan, ez? Eta ez da emeko moduen, han Europako txapelketa da, hemen futboleko partido lango final potente bat egoten danean, horren beste gente, bai. Afizioa da hori, bai. Bai, eta nun da Europa mailan afizio gehien? Austrian, Suizan, Eslovenia bebai, Polonian behiten da, Alemaniako alde askotan, ego Tirol eta bebai Dolomitatan be egon da gauz. Da azkenean baserri leku, emeko Euskal Herrien antzera ez, azkenean baserri lekuetan hortik urtetan dire segalariek normalean. Eta modalitatea, asko aldatzen da, edo nola dijoa historia? Bai, hangoak dire gure aldean fizikoki be ikusten dozuz eta dire gure dobleak, ez? Kriston morroskoak eta kriston morroskak dire. Eta igual etorten dire frakabakeruetan, ez dire gure moduen ez, gube erosi bego ez dakiz erropa, ez errek etorten dire, tal cual. Baserritarrak emate gure Alemanin ez taula lakoikan, baino... Bai. Osea, gure aldean dire, bueno. Eta han iten dana da, 2 minutuko txapelketak iziten dira asko jota. 2, oza, askoz esplosiboagoak izango dira, no? Bai, da guztiz esplosiboa. Eta hemen gauzoitute beti lan luzera, ez? Hemen begoten dire txapelketa denbora laburrekoak, baina normalean beti ziten da, lehenagoko apustuek eta beti ordu bet, edo ordu terdi, edo ordu bire bebai. Eta han dana da 2 minututik bera. Bai neskana eta mutilena. Orduen,
materialetan be ezberdintasune dau. Claro, undillo izango ja, gehiago mosteko denbora gutxin pentsatzen, no? Hori de. Vale, Bai kirtenak eta bai segak ezberdinet dire. Vale, eta adibidez zer diak kirtenak eta segak guk ikusteko desberdintasunak. Askoz luzeagoak dira, edo... Bai. Bai, Kanpokoak dire, sega da finaua eta luzeaua. Vale, eta adibidez, Europako txapelketan, zer da kahantza gehiago? Behaien modalitatea edo gure modalitatea? Eurena. Eurena? Eurena da. Behaientzako abantaia, ez da? Horregaitik, Euskaldune joaten gara, eta, bueno, behin emakume batek izaskun larrarte saldibitarra uste dutela irabazi zaben Europako txapelketa, neskana. Eta mutiletan, 2018 uste edo 17 izin zala, Jesus Mari Goenaga errezildarra gelditu zen bigarren. Vale. Baina, bueno, Euskaldunentzako gu eskara preparetan horretarako egia esan. Kapasak danok gara, baina gu beti gauz lan luzeari begire. Eta eurek azkenean, ba... Urte guztien hola dira, orduan behaiek prepatu gaude horieteko, ez da? Hori de. Vale, eta adibidez, jendea gulertzeko, hemen, zenbat belar mostea, nola da hemengo txapelketa? Bueno, hemen oin gaur egun hainbeste modalidade ezberdin urten direz. Oin arte beti izaten zan kilotara. Zenbet belar kilo gehien moztu. Eta gero ukite zinu zen botilleru, zorrozailea eta biltzaileak. Vale. Eta gero ere bai, daude faltak ez da, ez ondo mozten, ez da? Bai, hori de, egoten dire juezak eta penalizazioa emoten dotzue. Lehenengotan emoten dotzue txartel urdine, dala abizue, eta gorri ateraten dotzuenean, 20 kilo uste direla, kanpora. Eta holan, eta gero inurten dire, urten Almitza elkarteak Gipuzkoako Federazioagaz batera, egin dau txapelketa bat, dala lan luzea bebai, baina bildu beharrean txukun mostera. Vale. Eta gero txapelketatik aparte, Almitza elkarte honek egiten dau Federazioz kanpo da, baina zelan Europako txapelketara jaten garen Euskal Herri izenean, sortuten da liga moduko bat, iziten dire 3 ekitaldi, eta aurreneko 5 neskak eta aurreneko 10 mutilek klasifiketan dire Europako txapelketara. Eta lan hori iziten da Europako lana. Vale. Ja pixka teknika hartzeko bera. Bai. Mutiletan da 1 metro karratu, eta nesketan 35 metro karratu. Vale. Eta, bueno, gugo beto ulertzeko, adibidez, esku garbitu, hemenak esku garbitzeko, hau botako hemen organikoa, hauen listo, oso txukun indituzu, Bueno, oso txukun. Faion bat, baina ez da ikusten. Hartu segak eskuan guri erakusteko, bueno, horre bai bi sega mota garrituzu. Bai. Ez dakit bata hangoa dan bestia hemengua, o ze desberdintasun topa dezakegun bai hemengo eta hango segakin? Hau izango zen Euskal Herriko sega, eta Euskal Herriko sega ikusten duzuen moden agoa zabalagoa deko, eta laburtxoa da Europakoan konparazioan, hemen biek batera ipinikoaz. Hori da Europakoa? Hau da Europako sega, hau Austriatik ekarrite dau, sega hau. Baina da pixkat luzeago, ni uste nun pikoitza izango zala. Ez, pixka bat, baina nik sega honekin, igual, 2 metro eta erdi ez dut eramaten, eta honekin errez eramaten dut. Ja, hola itezunean, giro gehiago hartzen dezu, ez da? Makillale luzeo, esan dezu gainea. Kirtenabe luzeagoa da. Horrez esan gure dau, maia gitxi hau moztu bezu zela, baina lan labur baten, ordu beteko lan baten, nik ez tego tindarri. Nekatxu egila, ez da? Hori da. Vale. Hau dedekien ezberdintasune. Bikain. Eta, bueno, eta xega, ze garrantzitsua dan zorrotza eukitzia, ez da? Bai. Hombre, sega zorrotze espada hau, ez tozu aurrera duten. Ez da belarra mozten, puskau iteu, eta indar gehiago inbiar da, eta dana okerro, ez da? Bai, naztu. Orduan garrantzitsua hor lehiaketan zaudetenia ere bai, azkenien esan dezu, bat da hola zorrozten, bestia laguntzen, bai? Botillero esaten jako, bai, azkenean motxila bategaz edariek edo dana dalakoa, edo sega bat apurtu eskero, pikak eta eroten dauzena, konpontzeko edo dana dalakoa. Bai, ia pelotan baino garrantzi gehiago daka hemen zenek laguntzen zuen, ez da pelotan horre xeita da, o ez dakit, baino adibidez, hemen zorroztu inbiardu, eraman iteizu, eta gauza asko markatu behar ditu laguntzariak, ez da? Bai, horregaitik oso importante iziten da norre eroten dozun zorrosten eta botillero. Bai, nitzako biek dire oso garrantzitsuek eta normalan iziten dire, azkenean konfiantzazko pertsonak eta pertsona adituek direnak, ez? Azkenean laguntza bat da eta olako txapelketa baten zuk behosune da alik eta laguntza honena. Dudi gabe. Bai. Ondo, bueno, bagoaz, txirriki txarraka. A ber, baitu, inbiar deuna da baita ere, patata horiek, patata more zuritu inbiar deu. Eta ja, zuritu eta utziko deu, urrenguan, zehatzeko behitu. Hartu bilak, zuritu. Eta zuritu eta gero igual ebai ingoituzu, ja, zango izut. Panadera bezala moztuko ditugu,
Gozu, berezi kategoria. Zuk agindu niri, Vale, bueno, eta gaur egun aizea, xegan buru belarri, aizkora eta trontxa eta ze alde batea utzituzu, o laizter hasi bertzeare baitanakin, edo nola zabiltza? Ez, justu iazko urtean aizkoran ibilinaz bat ipate, zegan hartu dut parte, baina aizkoran ibilinaz gehien bat txapelketa gehiago suerta hoiata, ez da esibizino gehiago bebai, eta trontza penaz, esibizino baten igual egiten dut, baina ez, azken baten danean dabilena ari bakizu pastainako, ez? Ezetarako ez dugule balio bero. Orduen, Bueno, baina... Honik kendu ingo daz, ez da? Bai, pixka zatarra bali. Hori bola da, more da, Bai. Ikusiko zu, barruti more da, ikusiko zu ze polita dan. Gero ingo deuna da, baitu, Guain. Beti patata... Patata, ikuste zuen morie zer daka honek, ez da? Lasai, gero hemen jarriko deu guretan, baitu, hola se jarriko deu. Eta patatak nola txif nahi deunin da solte gelditzea nahi deun, gero uretan moztuko ditugu, bale? Baitu, jarriko dugu horrela. Mandolinan alda erabili, mandolina mozteko. Baina baitu, erakutziko zuen truko bat, etxian nahi bat zuen mozture bai. Mandolina gabe eta patata txip batzu naga zuen. Baitu, horrela in. Eta ja txipak bezala teako. Bai. Ikusten? Eta gero hau prejitu, eta kurruskari bezala. Baitu ze kolore polita gaen, Jo, nik egun duztu hasi guzio, ni patatak, ez? Zango zuen, baten izango hori ustola gazu, ez da? Hasieran bentsatu uste dut, da usela, ez da hori izaten ezer. Hau esek ni ja prejitu ditut, listo dakau, hemen arrautza esan dut 5 minutu da uste zei eguntza izkigula, honei perrezkoa gotako jo, gero errezo zuritzeko eta ez erregosteko gehiagi, eta bitartian jungo beha arbizura. Arbizun, ikusiko zuen dago, Izarrondo taberna, eta egundoko errezta tradizionalak iteitu, eta gaurkoan indigue, basauzoa, ikusiko zuen, zer errezta, paloma torkaz, guazen bertara. Kaixo Joseba, nerea naiz, arbizun gaude, eta gaur Izarrondo jatetxea erakutsiko zaituztegu. Hasiera batetan Amona Konrada López Altzaga hasi zen txoko tabernarekin. Eta gero aurrerago, bere senarra, Manuel Reparaz eta Jose Reparaz, bi anaiak egin zituzten bi eraikuntza, gaur egun Izarrondo jatetxea dena. Aitonak joaten ziren errekara, harri hauek bila. Eta egin zituzten paretak errekako harriekin. 3. belaunaldian gaude, eta orain ja gaude sukaldean Manuel Reparaz eta Mikel Reparaz, anaiak, eta ni nago ere bai hemen antolakuntzan eta zerbitzuan. Gu zabali gaude astelenetik igandera. Astelenetik ostiralera menua ematen dugu, eguerditan, eta gero asteburutan karta besterik. Gauetan ere bai afariak ematen dira, eta igande arratsaldetan baia egiten dugu ja atsedenaldia. Hotelak 17 logela ditu, eta, bueno, bista oso onak dauzkagu. Oso berdea da, zonan oso polita da, oso toki ona da. Ja erakutsi dizuet gure jatetxea, eta orain Mikelekin pasatuko zaituztet, plater berezi bat prestatu behar du, espero dut gustatzea. Mikel naiz, Izarrondo jatetxeko sukaldaria, eta gaur prestatuko dugu usoa torkaza saltxan. Horretarako behar dutugun osagaiak izango dira olioa, pimienta pixka bat, ardoa, PX pixka bat, gatza, tipula, porrua, laurel pixka bat, zanarioa, usoa torkaza, ontxo beltza, eta ogia salsa loditzeko eta tostada bat bukatzeko. Lehenengo pausua izango zen, usoa egin olioan lehendabizi. Botako dugu gatz pixka bat usoari, eta pimienta, doratu azala. Nire aita eta nire anaia dira izariak, eta dira basoko usoak. Atera, eta orain ogia botako dugu frijitzeko. Aterako dut ogia, frijitu ondoren, eta hurrengo pausua izango da moztu barazkiak, tipula eta zanahorioa, porrua. Gure sukaldaritza da tradizionala, gehiena arraina, eta gero txuletoia, barazkiak prest dauzkagu, eta orain hurrengo pausua izango da barazkiak eta ogiarekin saltsa egitea. Hurrengo pausua izango da laurel pixka bat botatzea, gero Pedro Ximenez pixka bat, usoak jarri gainean, ardoz bete goraino, eta gero ordu terdi, 2 ordu,
sukaldatzen, egongo diraia prest gutxi gora dela. 2 ordu pasatu dira, eta orain falta da ontxoak botatzea, ontxo garaia da, eta bertako produktua gustatzen zaigu ibiltzea gure plateretan. Guazen enplatatzera. Bueno, Joseba, hemen dukagu Izarrondo jatetxeko platera prestatuta, eta nahi duzutenean etorri. Eskerrik asko. Aupa Nerea eta aupa Mikel, ze plater txukun egin dezu, Bai. Uso sali alzea zure bai. Bueno, Eizata, ez hainbeste, bai. Mutile eiztari da, baina Bai. nik ez dut jaten, Zu prestatu. Prestatu ez. Ez, lumatu. Nik animau. Animau. Joan deitela eta... Bokalioa prestatuta Bai, gu, no? hori da. Ja, ba. Bueno, guriakin jarraituko deu, 1000 esker, eta ea noiz pasatzen gehan bertatikan, eharra itxura zekan da. Bueno, hemen ingo detena da. Hemen txe olioa pixate peldu zait, saltza berdien aldezu sekula. Ez. Ez, bueno, gaur ingo dugu orduan elkarrekin, bale? Hau ingo dut, hemen asalaketak entzeko, eta hau txukun jarriko deu, eta listo. Bueno, eta zureita, animatuko altzan honea etortzea gurekin sukaldatzen. Bueno, ez da egit. Ez? Danera animetan da, baina ez da egit. Igual sukaldatzen ez da bere puntu fuertea. Ez? Ez. Baina bueno, eso zen mosteko kapaz izango ez da. Bueno, kapasa, bai, gero... Labana moituko gu, Ze intensio ipinten dauen. Bai, bueno, bakizuna, ez unian gobideuta zaudela, gu hemen egon gobea. Osa, zu kasoin, eta etorri nekin sugaldatzea. Gio, dana janiten dugu, orduan etorri. Hori bai, janiten dago, Janitu, bai ba. Eta jarraitzeu herri kiroletan, tope? Ez, ja 72 urte dekoz, baina Almitza elkarteko txapelketetan urtetan dago, eta ez da ibilten atzetik, Ez, Lan motxetarako ondo, oindino teknika oso nadeko eta indarra bebai, baina garo, jauzpoak minutu bitikora Claro. bete iten jako, eta Normala da, bai, normala segan da. ibiltzen da, eta etxean be, bueno, egurre txikertan eta etxeko baserriko lanetan, martxan bai, baina behintzet lehiatuten segan bakarrik noseapein, eta nahi. Bueno, bakizue. Nahi zuenian, biok etorri berriro, eta mutilean ebe etorri, eta txikilakin etorri nama zure, bai etorri tanok elkarrekin. Hemen egon gobeata. Familien etorriko. Familien etorri, hoi da. Furgonetan. Hoi da. Zenarra izan uso batzuk ekartzeko, eta hemen prestatuko ditugu elkarrekin. Beherto. Gizaprobak. Prestatuko zeak gizaprobak iteko bai? Gizaproban 2014an, Bai. gure esku dago ekimena sortu zan orduen. Herri bakoitzan antolatu zan jaialdi, ez dakik gogoratuten zarien, herri bakoitzak joan, Bere taldeakin. Bai, kontzertuek edo dana dalakoa. Eta guk pentsau ginen, herriko arkaitzarrenaketanik eitea gizaproba talde bat, emakumeana, espektakula purtsu beti pintearen herrien. Bai. Eta konturutu barik inginen kriston taldea, eta hasi ginen lehiatuten be bai. Behintxa, zeanuriko eraikuntza enpresa bat da, eta berak oparitu eskun harri bet, ez dakitzen, oin 450 kilo edo 500 kilokoa. Eta hasi ginen, kamisek eta dana atera ginen zen, eta herririk herri ginen, Astigarragan, Bilabonan be lehiatu ginen, Bilbon, aste nagusian urtero tiratuten ibili gara, eta pandemien asuntoagaz, hori be, bertan bera gelditu de, eta penea, ze kriston talde hona egonda. Eta voltatuko ala usten dezu, ozera kasua itzin dezu zerbait, oze? Bueno, nik aspaldi txinauen ja, nita aizpak, ni zelan aizkoran eta segan zentrau nintzen, txinauen. Baina badau arratiako eta sornotzako neska talde bat, onino gotxu dabizenak, eta aber, boltetan badire. Vale, bueno, arratiatikan, guri ekarri zigun hemen, Andra bate karamelok eta guzti, ikusi Bai, aldezu, ikusi nauen. Arrak, Bai, berak indakoa, ez? Baten gelditzea, bai, berak indakoa, bai, kaxa, berak indakoa, txukuna. Bueno, hemen txegotako etori, eta ez lehen esan dezu, 250, o bosteun, hoize da eramaten dezuen sama? Bai. Bai, Bai. Vale. Eta bai emakumezkoan da gizonezkoan aldatzen da? Bai, gizonezkoana pentsetan dut, 750 edo olako zehozerri ziten dela. Oin ezagitze, urte asko dire enazena ibili eta egira txapelketape oin urte asko ez direin. Lehenago bai egoten ginen nesketan 3 bat talde, emarri, taldea zan Astigarragakoa usteot, eta gero Ibarran egotezan beste talde bat, Ibarra taldea. Vale. Eta besteen bat bebai seguru, baina oin ez dute dekote pisu eta 8 lagun, eta arnez bat, eta, arnezak bakoitzak berena, eta gero struktura bat, eta bakoitzak okatute ginen eskinetan, eta... Eta enma, Bai,
Eta, Zenba bueno, plaza itea, horrez nola izan, lehenu bukatze una plazak, o denbora batian hainbeste plazain berdia. Bueno, ez. irakutsu dizu saltza berditen, Ah, Betu. bai. Olio, berakatza, berakatza hori da. eta perexila, bale? Bai. Bota eta hemen, eta ingo etena da guain, Betu. Irina botatze jo, bigo jaraka da, edo bat, segun zenba koipe dakaun. Bale? Bat. Ni uste bat eta pixka botako jotela, eta nahiko izango gala. Bale, eta hau da garrantzitsua. Pixkat, irina sukaldatu. Eta irina sukaldauta da honian, ardotxu botako jo horrena, eta irina, eta hor listu dakau, ja txirla saltzeko, o patata egozi sartzeko, edo porru saltzeko. Bai. Erraz, ezta? Bai, holan ikusite bai. Aberriten desun urrengo batian, Inbeot, Inber dezu, hoi da, bestela astuitea, Bai, nik iten dut Vale. azkenean egunerokoa, beti Bai. hiru lau. Buka txian ebai ez tegulako treskantza hundikan iten, txian ebai, esatean azota kaballo reite Ja, du, bai. Beti zioz ikutu berezikin, baina, hor guen irina eman. Bueno, ez dakit plaza eta sozea izinen ditzeiten, moztu indizutela, barkatu. Bai, giza proban egiten dana da, zenbet denporan, zenbet plaza egiten diren. Zenba denboran, zenba Bai, plaza, hoi da. guk normalean 20 minutu iten ginu zen, eta ez dakit urten baten, 30 minutura be esan pasau. Mutiletan bepentsetan dut 30 minutu inguru direla. Gero, egiera esibizio bakoitzak, bueno, leku askotan ingo zan denbora gehiago edo gitxiago. Vale. Eta askotan egin izan dugune da, igual beste talde baten kontrain beharrean, saldi probak edo idi proban kontra. Auzoko jaietan eta zean urinin izan dugu Asterriko jaietan saldi edo behorre baten kontra, bai. Kuriosoa. Eta segertatu zan. Batzutan gukiri basi bestatzen galdu. Ez que gaurri gauzek ja batzutan... Hainbeste iteitu zue, Bai, hori da, ezin akordau. Bueno, eta ikustezu, guain gero irina bota, gero mateko gara puskatu itela, baina gero guain ligatzen hastea. Eta guain kontu zibili bihargia, gatzan historiakin. Zeratikan, txirla dazkau. Eta txirla behain gatza botako. Oia, eta bestela gazik geratukoa. Eta gaina hemen hauek ere bai urda espiko egindaka, gatza eskoik ez du berronek, bale? Eta guain, horrela ziak, behitu, moitu. Ja, ligatu zaigu. Oso usingo zoadeko, Usaila erra, ez da? Bai. Vale, eta guain ingoitu guna da, txirlak bota, gero, hauexek bota, eta irikitzean nian, listo da, gau. Horrela xelako deu. Eta horregatik nahi, lagait pixka loditxo, nahiko leo, zeatikan hon txirlak irikitzean nian, behin sukuare bai botatzen du, Vale? Alanda bez, saltzea gero eta lodiego gozoago izaten hori, Nintzako bintzen. Neire gustatzen gaineti bota eta ez talita gelditzia, gaineti bota eta gura bezala bera ditzia, ez da? Bai. Hori da, ogile ondo sartzeko, ez da? Bai. Bueno, eta hau hemen txedakau listo, haure prestatu esuna. A ber, zei txura, behitu, fin-fina laga ezu. Bai, Oso ondo. Hemen txelako deu. Eta hemen ningo deuna da, hauei bai, gatza pixka botako jo. A ber, horrela xe. Vale, eta hoire listo, akazu patatak ez da? Bai. Trajitzeko. Vale, arrautza zuritzen. Bai. Erraz, no? Baldakizu arrautza noiz daun egozita eta noiz ez? Bueltak egon da, ez da? Ondo, aber altzatze zaigun, Aber ondo egozi deun. Txoin. Oi da, altza zaigu. Hoi egozita ez bado ez du iten. Aber hori nik ez duten apurtuten, Hori. Bai. Eta hoi ikusiko zu, 2 minutuan, listo ongo. Eta hemen txe, otarrezka egiten hasiko naiz. Vale. Bueno, eta badakit bertsolari jena ebadak azula, ez da? Ibilizea. Bueno. Lehiaketetan eta dana. Bai, hori eskolan hasi ginen, Juan Mari Agirre Zabala gure maizu esan, eta guztetan jakon, pelotea eta bertsoa, itzu esan horretan. Eta orduen ikisi ginen bertzotan, neurriek, koplak, danerik. Eta gero Ibon Iza etorten zan eskolara, eta zan urire bertso klasak emoten, eta punta binintzen. Eta institutuan behi jarraitu nauen Juanjo Respaldizagaz, eta Bizkaiko eskolarteko txapelketetan eta parte hartu izan dut, arratiko txapelketan bebai. Gero enaz inoz klasifikau txapelketa importantetara da, baina Guain goz. Ez, ja itxite dut, hori kapitulo oso itxite da. Zeatikan. Defendi dutenaz, beti lagunen baten umea jaioten danean edo, eskontzan bat edo beti bai idatzi ze... Eta gaur prestatu zu gutzako bertsoen bat edo? Ez dut pentsa. Bapatekoan zemuz biltzezea. Ez. Bakizu zer pastenatan, bertso asko guztetan jata, baina herrikiroletan plasandrean zen moduen bertsotan ez. Eta oso inseguru egoten nintzen eta sufridu iten hauen disfruta baino gehiago. Orden itxi nauen. Sufritzeko beto ez. Hori garbi dago.
Bueno, ikuste zu hemen, langostinok, erra itxura Hau hartu prest duela, deguzu, ezta? Hoi presalakau. Bai. Vale, hau gauza tingo deu, nola pixkat epeldu intzaigun. Tingo diotena dare bai, iriki. Vale. Lautan ingoet. No sé, ez dakit, guen puskatu ingo zaigun. Hemen txejarriko deu. Vale, hau emango jo bi vuelta, ikustezu nola txirlak hasi dian irikitzen. Oh, Jo, sei txura hartzen nahi da nau. Ingo deuna da, arrautzak hemen txejarri pixka berotzeko. Horrelaxe. Bueno, orduan zein behar deu, saio bat in behar deu, edo soziadian gehatu behar dea egunen baten bertxoa prestautek hartzeko, ose? Bueno, sosiedadean ja faribetegaz lagundute Hor bada... lasai asko, ezta? Holan bai, jende aurrean ez. Jende aurrian ez. Ez, gure artean bada bai, baina... Bikain. Bueno, planteatuko deu. Bai. Zio zein behar deuta. Hemen txejarriko deu. Vale? Eta hemen jarri guain papeltxo bat, patatak pixkat ura kentzeko. Ondo etortze zaio, txipsa nahi deuniain uretatik pasa. Zergatikan, gio behaien artean espeatzeko. Vale, eta geho. Bale, hau dia bizkinak gehatu zaizkizuna. Bai, pixka loditxo bai daudela. hori. Horiek apartela goitugu. Ni uste gure platerantzako, aurrengo batzuk ingoitugu. Gio dana jutean nien gaur egun ikusteak gu jarraituko dugu patatatak indagaten, bale? Bai. Orduan hau esek ingoitugu guain, sartu hemen, horrela. Eta vuelta, eta kanpora. Horrela, xe. Eta bi hauekin, listo. Vale. Hau, listo. Gani joa plater baten bila, zua itxaldu ingo etxirlena. Vale. Hau ez, zaten gangeo patatak egiten jarraitu behar deu. Eta hemen, nola jarri beharreten. Hemen bertan jarriko deu? Bueno, hemen bertan jarriko deu, bai. Hau, listo. Hau, garbitu ingo tabla ja. Eta patata horiek papel baten atea berkoitut. Hori jarriko deu. Nuna, berrurruan etxean probe egiten dutenean urtetan duzten igual edo beto, eh? Aberregia da, hobeto, seguru, lasaio ibiliko zea eta. Bai. Lasaio ibiliko zea. Horrela, zingo deu. Ikusi zu hau, gabarninan asala xerra zindeun, Ez doz jakin hola nahiten zirenik, eta ni jatunenaz horrik usten dira, baina... Eta erre zindeu, ez da? Hoizu bakarrikin dezu, ni ez dut ikuturein. Bai, baina... Zalda ala. Bai. Baina askotan etxean falta iziten jakuz, ingredienteak ez, kozinetako, eta eserostearen edo, hori eserostearen. Hoi gertatzea, gaine, hemen eserresa da, osai guztik hemen jartzeitugu, eta etxen hola jarriko bazikoen errezingo genuen, ez da? Bai, guk telebistatik ikusten dugu beti, eta gaur hori inbegu, eta beti zeo zer falta. Baina, bueno. Baina nik esaten dut, hau ez da, hau musikako kanta bat bezala da, doinua falta bada musikatea itea. Bai, hori bai. Zeo ze falta da, igual, oso ze berria sartzen bai oso, ez da zer gertatzen. Berezi, hau, hemen urdai espikoa ez bakazu, eta urdai egozia jarri nabazu, urdai egozia. Arrautzeik ez padao eta ez dakit beste zoze jarri nabazu, aurrea, patata morez bakazu eta patata normala bin bakazu, aurrea. Normala izango da nire etxean, patata normala gote hori baino. Bueno, zer da gaur egun normala eta zez, Bueno, hori be azkenean. Bueno, hau listo dazkau, platera datu, eta jatea. Enton jatea, ez? Guantxe honen eta dator, guantxe honetan. Bueno, hemen txingo deuna, betu, launtzeko. Aurrena, hau pixetan horreldu, jarriko da hemen, horrelaxe, bat. Vale, arrautzak horringo atzea zaiola, torre honea, kie bai torre honea, horrelaxe, iru gutxinez, iru erraz asko jango ditugu, no? Bai. Hemen txirla batzuk berdin, horrelaxe, batzuk, vale, eta hemen guen, saltza. Kusezu nola potolo zeon, da beak soltatu dunakin, nola findu dan, Bai. Baina, horregatik gustatzen nia ziren potolo tia, geho beti txirlak soltatzen urakin, porrua beste ur pixka botatzeigu, eta bar, eta geho bestela oso urtuta gelditzea. Orduan daka hau olaxe, hemen txejarriko dugu. Patatatxo hauek hemen lagungarri bezala onduan, eta beste aldian. Joder. Egarra, plater kombinatu egin deuna. Bai, begiekaz jateko bakarrik. Bai, begiekaz. Hortza sartuko jogu txigone jarki asko, Bueno, eta goxetan agarriko izkio. Horrela, hemen txeak, gaurko platera. Porruak, txirlak, saltza berdian, langostino eta guzti. Mila esker, gurian izateatik. Bai.
Zuari. Bota bostekua, Bai. eta, a ber, plazan batean ikusti zugun. A ber. Lanian, bale? Bai. Agur, lagunak, No, ondo arte. pasa.